Kaixo, arratsaldean, ongi etorriak, eskerrik asko etortzeagatik Ignacio Aldekoan antolatutako hitzaldi, solasaldi honetara. Gaurkoan, ondo jartzen du, mendeetako harreman baten ondorioak euskal hitzak gaztelanian. Gaur hitz egingo dugu, euskarak gaztelanian izandako eraginaz, mendeetan zehar, eta ze partikulalidade dituen gaztelaniak orokorrean, da zehatzako hemengo gaztelaniak ere, eragin horren ondorioz, eta horretarako, hemen dago nire ondoan, benetan, berak hitz egingo du, berak daki, Nerea Fernández de Gobeo, Díaz de Durana, bera, Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea da, filologia hispanikoan lizentziatu zen MNH-un, eta gero tesia egin zuen Madrilen Konplutensean, eta bere tesia da, 19. mendean, ze material elebidun erabili ziren Euskal Herrian gaztelera erakusteko. Hori izan zen bere tesia, eta gero hortik beste gai asko landu izan ditu, bere ikerketa arlo nagusiak dira gramatikaren historia, hizkuntzen irakaskuntzaren historia orokorrean, eta gero lexikografian ere aritu izan da. Eta gaur egun, hori esan dakoa, Euskal Herriko Unibertsitatean da irakaslea letreen fakultatean, ongi etorri? Hasiko gara hitzaldi solasaldi honekin, lehenengo galdera nolatan gai hau zer dago hemen kontatzeko? Beitu, ezer baino lehen esan beharra dago hizkuntza guztiak beste hizkuntza batzuekin harremanetan egon direla, elkarren arteko harremanak direla orokorrean. Eta konkretuki gure lurraldean, Euskal Herriko mendebaldean, hizkuntza asko hitz egiten diren arren, guk uste ditugunak baino gehiago egia esan, badira mendeetan zehar harremanetan egon diren bi hizkuntza garrantzitsu, euskara eta gaztelania. Eta haien arteko harremanak ikertzeak nik uste dute gure lurraldearen garapen historiko eta kulturala ulertzen laguntzen gaituela. Hau da, hizkuntzen arteko harremanek eta hizkuntzen aldaerek nolabait gizartearen aldaketak islatzen dituztela. Gizarte aldatzen da, gauza berriak sortzen dira, eta hori hizkuntzetan nolabait islatzen da. Eta horrezegatik nik uste dut interesgarria dela hizkuntzen arteko harreman hau ikertzea. Gainera, askotan hizkuntzen arteko truke hauek gauza txarrak bezala ikusten dira, baina beste batera uler ditzakegu, hizkuntzak aberazten dituzten elementu gisa ulertu ditzakegu. Eta orduan, euskeratik gaztelaniara pasa diren hitzez hitz egiten dugunean, zer da euskerak aberastu duela gaztelania? Bai, horrekin zer esan nahi dut, euskal jatorria duten eta gaztelanian sartu diren hitzei buruz ari gara, ezta euskal maileguei buruz. Euskal maileguei buruz hitz egiten dugunean arazo bat daukagu, kontutan izan behar dugu 16. mendera arte ez daudela hizkuntzaren euskararen lekukotasun askorik, esalditxo batzuk, onomastika, besterik ez, eta orduan kontua nahiko korapiratxua da, eta ni ez naiz horretan sartuko, baina, esan dezakegu, hori, euskaratik datozen edo euskaldunek erabilitako hitzak direla, ezta? Eta harreman horren historia kontatu nahi duzu, ez dakit galdera orokorregia den nolakoa da izan den harreman hori? Bai, betidanik egon dira harremanetan gaztelania eta euskara. Pentsatu behar dugu gutxi gora bera non sortu zen gaztelania, eta gaztelania berez gaztelan sortutako romantzea Burgoseko iparraldean sortu zela, Kantabriako hegoaldearen eta gaur egungo Bizkaia eta Arabako probintzien ondoan. Orduan, betidanik egon dira euskaldunak eta gaztelako biztanle horiek harremanetan, eta hortaz berez betidanik egon da harremana gaztelania eta euskararen artean. Eta zerk eragiten du hitzak pasatzea alde batetik bestera, ze faktore daude hor? Haien arteko harremanan normala da, edo hizkuntzen arteko harremanean normala da truke horiek egotea, eta adibidez, Erdi Aroan, euskararen eta erromantzearen arteko harremana etengabea izan zen. Pentsatu behar dugu Euskal Lurraldea bide gurutze antzeko bat dela, ezta?
iparraldarekin, gaur egungo Frantziarekin kontaktuan zegoela, Nafarroako erresumarekin kontaktuan zegoela, Gaztelako erresumarekin kontaktuan zegoela, itsasorako irteera bat zela, eta gainera Euskal Herritik Done Jakue bidea, Santiagorako bidea pasatzen zela, eta orduan hortik jende asko pasatu da, eta hori nolabaiteko bide gurutze izan dela, eta merkataritza harremanak egon direla, eta hori betidanik egon dela gaztelania neure handiagoan edo txikiagoan Euskal Herrian. Hori bai, hitz egin dela Euskal Herrian, bai. Eta beti izan da desorekatua, hola beti izan da euskara hizkuntza txikia eta gaztelaniaren aurrean? Bai, orokorrean euskarak atzerakada egin du. Gaztelera eremuak irabazten joan da eta euskarak atzerakada egin du. Horrela izan da, mendeetan zehar, eta hori ikusteko, mapatxo batzuk ekarri ditut, bakarrik ikusteko, bale? Eta hemen ikusten dugun bezala, 15. mendean gaztelaniaren eta euskararen edabera horrelakoa zen, gutxi gora bera. Euskararen historiako liburutik hartutako mapatxo batzuk dira, eta ikusten dugun bezala, horiz euskara markatuta dago, 15. mendean horrelakoa zen egoera, eta gero ikusten dugun bezala, 17 eta 18. mendeetan, ikusten dugu Arabako zati handi bat ja Arabako zati handi batean gaztelaniaren erabilera nagusi zela, eta Bizkaiko enkarterrietan ere, eta mende horretan zehar, hori, euskararen edapena txikituz joan zen. Beste mapatxoren bat ikustearren, ikusten dugu hor, euskararen atzerakada areagotu zela 19. mendean, hainbat faktorengatik, besteak beste, Borboi dinastiako erregek bultzatutako zentralizazioagatik, administrazioan eta hezkuntzan batez ere, eta euskal industriaren garapenak ekarritako migrazio mugimenduengatik, eta gainera gazteleraz jakiteak eman zezakeen prestigioagatik ere, joan zen galtzen. Eta ez bakarrik lurraldean, erabilera esparruetan ere galduz joan zen. Hau da, non hitz egiten dugun hizkuntza bat eta non hitz egiten dugun beste hizkuntza bat. Garai hartako autoreek honi buruz hitz egiten dute, zeintzuk dira faktoreak. Orduan ikusten dugu normale, orokorrean galera egon dela, euskararen galera egon dela. Eta gero, 19. mendeen bukaeran, 20. hasieran ja, igual denagotik ere baina hor behintzat badaude euskara sustatzeko edo berpizteko saiakera batzu, edo lore jokoak eta historiak horiek ze eragin izan zuten. Hori, esaten duzun bezala, 19. mendearen aldetik aurrera euskal hizkuntza eta kultura berreskuratzeko mugimendu bat eratzen hasi zen euskal pizkundea, Europa prozesu hori fenomeno zabalago batean sartu dezakegu, Europako beste leku batzuetan aldi berean sortzen ziren mugimenduekin lotuta dago euskal pizkundea, eta horretan, esan duzun bezala, lore jokoak egin ziren, erakundeak sortu ziren, topaketak, euskal jaiak, eta horrek euskararen erabilera sustatu zuen. Gauza asko egin ziren euskal hizkuntza eta kultura zabaltzeko, eta gainera euskararen azterketa zientifikoa egiteko. Adibidez, 20. mendearen hasieran Eusko Ikaskuntza Sociedad de Estudios Vascos erakundea sortu zen, eta euskararen edapenerako eta sustapenerako erakunde ezinbestekoa da, eta gainera 1919 urtean Euskaltzaindia sortu zen. Orduan justo momentu horietan egin ziren euskara sustatzeko saiakerak egin ziren, Baina, klaro, gerra zibilaren ondoren diktadura ezarri zen eta guzti hori
hori guztiak bertan behera erori zen. Eta ere esaten zer, gero frankismoarekin berriro atzera, eta gero berriro 60-70 aurrera berriro gora. Bai, hori da, 60ko hamarkadetik aurrera, euskararen erabilera sustatzen joan zen, honetan ikastolek eta euskarazko haurreskolek garrantzi handia izan zuten, euskara berreskuratzeko eta euskara mantentzeko lan asko egin zuten, erakundek ere euskara sustatu zuten, hizkuntzalariek, eta hori posible izan da, euskararen edapena posible izan da, besteak beste euskara batuaren sorrerari esker. Honek hizkuntzaren normalizazioa ekarri du, euskara batuak hizkuntzaren estandarizazioa eta normalizazioa ekarri du, eta hau funtsezkoa da hizkuntza bat garatzeko eta zabaltzeko. Beharrezkoa da estandar bat izatea. Hau, kokapen moduko bat edo zen hau euskara eta gaztelaniaren egoera mende guzti horietan, sartuko gara gian gehiago hizkuntzen artean ze harreman egonen, ze eragin eduki duten haien artean, esan duzu lehen batzuetan negatibo bezala hartzen direla gauzak edo hitzak hartu izana edo, baina imaginatzen dut normala edo ohikoa izan dela elkarrera egitea hizkuntzek, ez? Bai, hori da, guztiz ohikoa da, guztiz orokorra da, esan behar da ez dagoela hizkuntza garbirik. Hau da, ez dagoela beste hizkuntza baten eragina izan ez duen hizkuntzarik. Hizkuntza guztiak, hizkuntza natural guztiak beste batzuekin harremanetan daude eta horrek trukeak ekartzen ditu gramatikan, hiztegian, fonologia eta fonetikan, orduan hori guztiz normala da, hori esan dudana, batzuetan elementu txar bat gisa ikusi da, baina hori ez da horrela izan behar, ezta? Hor, nola kontatzen da gaztelaniaz lehenagotik egongo zen euskara latinarekin eta kontaktuan, eta momentuetik aurrera gaztelaniarekin kontaktuan? Bai, euskara, claro, latinarekin egon zen kontaktuan, harremanetan egon zen, eta gero sortzen joan ziren erromantzeekin kontaktuan edo harremanetan egon da. Eta horregatik euskarak erromantze elementu ugari ditu. Batez ere lexikoak, baina fonetikoak, sintaktikoak, morfologikoak, euskararen ehuneko handi bat latin eta erromantzen jatorria dauka. Orduan, bueno. Noiz esan duzu sortzen zela, gaztelania izango zen erromantze hori? Zaila da galdera, ez dago? Bai, galdera zaila da, baina, bueno, gutxi gora bera, gaztelaniako erromantzearekin lotutako lehenengo lekukotasunak, 9. mendea, 10, 11 hortik, bueno, ni hori buruz ez dakit gehiegi edo pizkatxo bat bakarri badakit, baina hori, mende horietan, gutxi gora bera. Baina aurrerago latinarekin harremanetan zegoen euskara. Eta gero, erromantzearekin harreman hori, hemen euskara hitz egiten zen zati hori guzti horietan, erromantzea ere sartuko zen hor, eta euskaldunek erromantzez hitz egin beharko zuten, gauza baterako edo besterako. Bai, bueno, bai hori esan dugun bezala, merkataritza harremanetarako edo administrazioan, euskara ofiziala orain izan da, normalizazio legetik aurrera ofiziala izan da. Bueno, justo gerra zibilaren epe batean ere, eta batzutan erabilia izan da administrazioan, leku batzuetan erabilia izan da, baina egia esan hori ez da ofiziala izan, orduan beti hortik egon da erromantzeren bat, iparraldean edo mendebaldean ere. Eta nola hitz egiten zuten gazteleraz hemengoek? Hori, oso ezaguna izan da beti, edo, gaur egun eta aurreko garaietan euskaldunen gaztelaniari buruzko topikoak eta karakterizazioak egon dira, ezta? Eta adibidez literaturan agertzen da bizkaitarra pertsonaia, pertsonaia komiko antzeko bat, eta agertzen da
poesian, antzekian agertzen da, eta adibide bat ekarri dut ikusteko, eta, bueno, niri asko gustatzen zaidalako, Cervantesen El Quijoten bizkaitar pertsonaia komiko hau agertzen da, eta ikusten duzuen bezala, bueno, esaten du, Jono Caballero azkenean, ezta? Azkenengo paragrafoan. Jono Caballero jura a Dios también te es conquistano, si lanza rojas y espada sacas. Hori ikusten dugu, hitz egiten duenean, aditza atzean agertzen dela, euskararen hitz ordena jarraituz edo kopiatuz. Eta hori da ezaugarrietako bat, ezta? Bizkaitar pertsonaia bizkaitar honen ezaugarrietako bat, eta gaur egun ere topiko hori jarraitzen dute, intonazio desberdina, berpausen arteko elementuen arteko orden aldaketa, euskal maileguak erabiltzea, ez dakit ikusi duzuen, baina adibidez Nadie sabe nada programan Berto Romerok eta Andreu Buenafuentek, humoristek, euskaraz hitz egiteko, batzutan euskaraz hitz egiten dute haien programan eta hitzen orden aldatzen dute. Bakarrik hitzen orden aldatzen dute eta ja euskaraz hitz egiten daudela esaten dute. Eta bueno, hori topiko batzuk, topiko eta ez topiko hainbeste dira. Euskaldunen gaztelaniaren ezaugarri batzuk. Hori galdetu behar nizun ere, ze ezaugarri dituen lauroko, hau ontaz aparte Euskal Herriko gaztelaniak? Hori, topiko ez aparte gaur egun, hori buruzko hainbat ikerketa daude, adibidez, orain dela 10 urte gutxi gora bera, atera zen liburu bat, justo horri buruz, deitzen dena El Castellano del País Vasco, Bruno Camus eta Sara Gomez Ibanek editatua, baina horretan hainbat ikerlarik parte hartu zuten, eta ni ez naiz horretan sartuko, baina zeo zer jakin nahi baduzue, liburu horretan agertzen diren lanak superinteresgarriak dira, baina adibidez, zeo zer esateagatik, arlo fonetiko eta fonologikoan, adibidez, R soinua, dardarkariaren soinua, kontsonante dardarkaria, gaztelaniazko beste dialekto batzuetan, baino indartsuago askatzea, ez da, grupo, dardarkari hori indartsuago auskatzea, edo Z-aren hortzean artean egiten dugun kontsonante txistukari hori, Z, gaztelaniaren dialekto batzuen Z hori, euskaldun iztun batzuk S bat bezala egiten dute euskararen eraginagatik, adibidez, edo ezaugarri morfologiko edo sintaktikoen adibide batzuk ekarri ditut, eta hemen dituzue, uste dut ondo ikusten direla, bakarrik ikusteko, adibidez sintaxian eta morfologian edo arlo horretan, adibidez ikusi dezakegu izen ordainen erabilera. Batzutan, euskaldunok izen ordainak entzen ditugu, ikusten dela, les han dado los regalos, sí, ya les he dado, sí, ya se los he dado, izango zen, estandarrean. Edo, ¿sabías que llegó Juan? Sí, ya sabía, sí, ya lo sabía. Eta beste batzutan ere, bikoizten ditugu, izen ordainak bikoizten ditugu. Edo ja hori erabiltzea, baina ja ez ahora, ez denbora markatzeko, baiestapenei enfasia emateko, ez da? Eso ya me gusta, o ya vendrá, galderetan ere. Hori Euskal Herriko espezifikoa da? Bueno, beste dialektoetan agertzen da, baina Euskal Herrian erabiltzen da bai. Edo pues hori, edo o así y así erabiltzea, testu inguru zehatz batzuetan, hasi y hasi erabiltzea, eta ja hori testu inguru batzuetan erabiltzea Euskal Herriko gaztelaniaren ezaugarrietako bat da, edo kondizionala erabiltzea, subjuntiboa erabili ordez, si Juan tendría dinero, edo el jefe me dijo que vendría, en vez de que viniera, ezta?
edo hitzen ordena gauza batzuei garrantzia emateko. Hitzen ordena aldatu, ¿no? Esta sidra es preferible beberla fresca. Hor, izen ordain bat falta da, bueno, estandarrean edo falta da. Orduan, hauek dira ezaugarri batzuk. Bai. Hauek dira adibideak, hori sintaxian edo horrela, baina zuk espreskio gehiago ikertu dezuna dira hitz konkretuak pasa direnak. Hori da, hizkuntzen harreman egoera batean elementu lexikoak hitzak aldakorrenak dira. Ikusi ditugu sintaxia, morfologian eta fonetikan, eta orain hitz egingo dugu hitzei buruz. Justo nik, mastera mailerako lanean eta gero beste leku batzuetan, konkretuki Real Academia Espainolaren hiztegian agertzen ziren euskal maileguak aztertu nituen. Esan behar dut nire lanean ez nintzela hiztegian agertzen ziren hitzen jatorri zehatza ikertzera sartu, baizik eta hori, akademiaren hiztegiak zituenak aztertu eta beste hiztegi batzuekin konparatu. Eta gainera esan beharra dago eta esaten dut, gero ikusiko dugula zeo zer. Real Academia Espainolaren hiztegia ez dela hiztegi etimologiko bat, hau da, bere helburua ez dela hitzen jatorria ikertzea edo ezartzea. Eta beraz, datu asko ez direla zuzenak. Eta gainera gogoratu behar dugu hiztegiak pertsonek egiten dituztela, eta esango diezu, bai, badakit. Baina honekin esan nahi dut, historian zehar akademian ezaugarri zehatz batzuetako pertsonak aritu direla hiztegigintzan. Eta horrek eragina duela hiztegian agertzen den informazioan. Orduan bai. Ze hitz agertzen ziren, igual dira ze hitz agertzen ziren edo nola jartzen ziren esanahiak, eta, adibidez, ez da justo honi buruz, baina ikus dezakezu, eske ideologia asko dago hiztegietan, hori apuntatuko dut gero erako nire bat galdetzeko, Bale, gero itzen dugu. Bai. Baina informazio ideologiko asko daukagu hiztegietan. Azken finean, hori pertsonek egiten dute eta pertsonek ideologia daukate, orduan hori islatzen da, hiztegietan islatzen da. Uste dut, okerrezpana bakarri behar zenituen adibide konkretu batzuk, Bai, lehenengoz adibide ezagun bat ekarri nahi izan dut, ikusteko, batez ere ikusteko nola agertzen diren euskal mailegu hauek akademiaren hiztegian. Eta ikusten duzuen bezala, horrela agertzen da, bale? Pues akelarre, euskal mailegu bat, akelarre, eta horrela agertzen zen 1879an. Voz tomada del idioma vascuence, en el cual significa prado del cabrón y que se suele dar a cualquiera junta o conciliábulo de brujas o de hechiceros. Gero, 1985an horrela agertzen da, conciliábulo de brujos, dela esaten da, brujos bakarrik. Eta gero, geroago esanahia edo, definizioa edatzen joaten da, eta gaur egun horrela agertzen da. Ikusten duzuen bezala agertzen da. Bizkatxo bat aldatuz joan dira, baina, egia esan informazioa gutxi gora bera berdina da. Ez dut jarri, PowerPointean ez dut jarri, baina beste mailegu ezagun bat buruz hitz egin nahi nuen. Izquierda, badakizue euskal mailegua dela, baina ez dakit badakizuen zergatik erabiltzen den izquierda hitza. Latinez beste hitz bat delako, eskerrerako hitza ez da eskerra, izquierda latinez. Eskerreko latinezko hitza sinister da, siniestro, siniestra sortzen duena. Eta denborarekin latinezko hitz hori, konnotazio txarrak hartzen joan zen, hortik etortzen dira gaur egungo esanahi horiek, asmo txarrekoak, kalte edo galdera eragiten duena, siniestro, siniestra, den esanahiak eta horrela. Latinezko termino hori tabu bihurtu zen, eta beraz, esker esanahiarentzat
ordezko bat bilatu behar zen. Eta, euskaratik hartu zen izquierda. Bueno, eta zurda ere, baina, bueno, euskaratik izquierda. Orduan, izquierda hori jatorriz eufemismo edo hitz leungarri bat da. Tabu hori ordezkatzeko eufemismo bat. Edo, bueno, hori esaten dute dela. Teoria da, lehenengo bihurtu zela sinestro negatiboa eta bilatu zutela ordezko bat. Bai, hori, latinezko hitzak konotazio negatiboak hartuz joan zela, baina hori normala da, hizkuntzatan normala da, tabu hitzak agertzea eta horretarako eufemismo bat bilatzea. Eta badirudi hori gertatu zela eskerra izquierda hitzarekin. Hor, ez dakit izkekara, akelarre ere, ez dakit noizkoak diren hitz hauek, badaude garai batzuk, ez dakit ere posible den jakitea noiz pasatzen diren, edo noiz egon den hitz gehiago pasatzeko tendentzia beste batzuetan gutxiago, ez dakit garai batzuk gehiago... Bai, nahi bauzu gero hitzengo dugu, horri buruz gero hitzengo du, baina bai, adibidez, bueno, akelarre nik hemen apuntatuta daukat, lehenengo dokumentazio gaztelaniaz 17. mendekoa da. Gero akademiaren hiztegian sartu zen justo 1869an, baina 16. mendetik aurrera aurkitzen dugu gaztelaniako dokumentuetan. Eta gero bai hori buruz hitz egingo dugu periodizazio bat dagoelako. Orain, beste adibide bat jarri nahi nuen, baina nik uste dut, beste euskal mailegu bat jarri nahi nuen adibide bezala, eta nik uste dut jendeak oroar ez dakiela euskararekin lotura daukala, eta da giri. Giri hitza, turista, atzerritarra, euskararekin lotuta dagoela, eta horrela agertzen da hiztegian. Eta ikusten duzuen bezala, 1925 sartu zen, eta giri jartzen du contracción del vasco cristino, ¿vale? Nombre con que durante las guerras civiles del siglo XIX designaban a los carlistas, a los partidarios de la reina Cristina y después a todos los liberales y en especial a los soldados del gobierno. Hau da, lehen gerra karlistan, karlistek Maria Kristinaren aldekoak kristinoak deitzen zituzten, baina euskaldunek KR bokal hori, kontsonante multzo horretan, kontsonantea ahostun bihurtzeko joera daukagu, eta gero ere bokal bat sartzeko joera daukagu, errefortzu bezala. Adibidez, hori gertatzen da cruz, gurutze, kruken latinetik, gazteleraz cruz eta euskeraz gurutze. Berbera gertatzen da, ezta? Hasierako K kontsonante hori G bihurtzen da eta gero bokala sartzen da. Eta horrekin hori giristinoa izatera iritsi zen eta gero giri laburtuta. Eta nola joan zen Maria Kristinaren aldekoak izendatzetik atzerriko turistak izendatzera, baina azalpena egia esan erraza da. Karlisten arerioak atzerritarrak zirenez, hortik edatu zen beste atzerritarrak izendatzeko. Eta horretatik, orain, daukagu giri atzerritar bezala. Aldaketa semantiko bat egon da, hitzaren esanaiaren edapen bat egon da. Eta gero dago, 1925 dago definizio hori, eta gero gehitzen zaio turista extranjero. Bai hori da. Pizkat ikusteko nola izan den bilakaera, adibide batzuk jarri ditut, hori. Turista estranjerora aldatu da. Prestatzen ari ginenean hitzaldi hau eta... Bai, hori... nik pizkat begiratu dut eta ikerlariek esaten dute, ez dirudi gehiegi erabilia izan dela esan nahi horrekin egia esan, nik ez dakit
hemengo norbaitek erabiltzen duen horrela. Baina dena den izenaren azalpena aurrekoaren antzekoa da. Liberalek uniforme berdeak eramaten zituztelako, eta orduan antzerako bai, antzekoak ziren, eta orduan, baina nik uste dut, hori begiratu behar dut, ez dute aurkitu, pizkat begiratu dut, eta ez dut aurkitu erabilera honen dokumenturik. Baina, bueno, hori esan dudana, azkenean pertsonek egiten dute eta batzutan, bueno, agertzen den informazioa ja. Ni esatera nindoan zen, eskerrik asko aportazioa bat, esatera nindoan zen, aipatzen zidala lehen nola esaten genuen euskera beti egon dela edo normalen egon dela posizio azpiagoko batean eta espainola, noski gaztelerak eragin gehiago izango zuen euskeran alderantziz baino gaur egun ari dela ematen batez ere euskerazko hezkuntzagatik ez gazteentzako kontrako eragina edo gazteek gaztelaniaz hitz egiten dutenak gaur egun, baina hezkuntza euskaraz jaso dutenez, euskerazko hitz berriak ari direla txertatzen hemengo gazteleran. Bai, adibidez, hori euskarazko hezkuntza sistemaren edapenari esker, gaur egun gaztelaniazko elkarrizketa batean entzun dezakezu, pues he tenido una bilera edo voy a llevar a las niñas al jantoki, eta euskaraz hitz egiten ez duten pertsonek ere erabiltzen dituzte hitz horiek. Gaur egungo maileguak batzutan horrekin lotuta daude. Bukatzearren aurkitu dut giri horren, soldado giri horren erabileraren lekukotasun bat eta Emilia Pardo Bazanek idatzitako liburu batean agertzen da. 1880 bateko liburu batean, soldadu giri hori, eta giri atzerritar bezala eta giri turista, adibidez. Ikusteko nola aldatzen diren esan nahiak, eta hori normala dela hizkuntzetan. Eta gaiei buruz, adibidez, justo Euskal Mailegoen gaiei buruz, ugariak dira, adibidez, gastronomiari buruzko Euskal Maileguak. Batzuk, galdetu duzu lehen, batzuk urte asko daramatzate akademiaren hiztegian, angula, adibidez, txangurro, txakoli, patxaran, eta beste batzuk orde azkenengo urteetan sartu dira. Txistorra, marmitako, uste dut 2008an sartu zela, Porrusalda ere azken edizioan sartu da, 2000 bateko edizionez baitago. Adibidez, ikusteagatik, txakoli hitza ekarri dut, eta 1729 garren urtean sartu zen, eta horrek esan nahi du lehenengo akademiaren lehenengo edizioan sartu zela, eta jartzen du, ez dut hemen, vino de baja calidad y poca sustancia por no llegar la uva de que se hace a perfecta madurez, por cuya causa es de poca duración. En España solo se halla en las provincias de Vizcaya y montañas de Burgos. Esaten du, pizkat definizio enziklopediko bat da. Eta gero ikusten dugu, vino algo agrio, de poca sustancia y duración, que se hace en Vizcaya en la provincia de Santander, eta gaur egun vino ligero algo agrio, que se hace en el País Vasco, en Cantabria y en Chile. Nik hau ez nekien Chilen txakolina zegoela, eta pizkat begiratu nuen, eta badirudi Txilen antzerako ardo bat dagoela, eta Txilera joan ziren euskaldunek, nola antzerakoa zen, izen hori jarri ziotela. Eta orduan Txilen txakolina dago. Baina lehenagotik egiten zenan? Hori ja, ez daki, alakoren, ardo desberdina, baina antzerako azen, eta hemendik joan ziren pertsone izen hori jarri zioten. Ez, hori galdetu behar nizun, azkenean gauza bat izango da, Euskal Herrian hitz egiten den gaztelanian zer egin izan duen, baina beste asko pasa direla espainolera mundu osoan zehar, edo bintzat Espainian. Adibidez, beste adibide batzutan ikus dezakegu hori, baina adibidez Akelarre,
hitz orokor bat da, izquierda, bacalao, angula, gaztelaniako hitz orokorrak dira, eta leku guztietan erabiltzen dira. Beste batzuk, bai, Euskal Herrian edo Euskaraz erekin harremanetan egon diren lurraldeetan bakarrik erabiltzen dira. Ikusi nahi adibideren bat badaukat, nahi baduzu ikusi. Nahi duzu ikusi, bai. Bueno, hemen adibidez jokoak eta euskal folkloreari buruzko hitzak ere baditugu, lehen bezala, besteak bezala batzuk duela asko sartu ziren hiztegian, adibidez, pelotari, zortziko, ez da, mus, ere hor dago txirula eta beste batzuk azkenengo urtekoak dira txistu, txistulari, aurrezku, bersolari, dantzari, eta natura eta nekazaritza arlokoak ikusten baduzu, ez da ondo ikusten, baina bai batzutan jartzen dutela esainaldiaren ondoan non erabiltzen diren. Adibidez hori Gardama, Araba eta, bueno, hauek ere, marka geografiko hauek ere, baina aztertu beharko genituzke. Baina, bueno, egia esan, gradu amaierako lan ikasle batek honi buruzko gradu amaierako lan bat egiten ari da. Arabar bezala markatutako hitzei buruzko gral bat egiten ari da. Eta, bueno, hori justu aztertzen ari da, ezta? Baina batzuk Araban eta Bizkaian erabiltzen dira, Errioxan ere, Zarandilla, Zugandilla, Sarde Nafarroan erabiltzen da, Sagarmin esaten da, Araban erabiltzen dela, batzuk justo hemen erabiltzen dira, baina beste batzuk ikusi dugu orokorrean erabiltzen direla. Eta ez dakit... Adibide gehiago ditu? Bai, adibidez, gaur egungo maileguak hezkuntza arlotik etortzen dira, eta, bueno, baita ere politika eta administrazioari buruzko hitzak dira, ez da, gaur egungoak, lehendakari, ertzaina, ikastola, ikurriña, bertzale, bizkaitarra, horiek hiztegiaren azkenengo edizioetan sartu dira. Eta hori, euskaratik gaztelanera gehitu diren hitz asko euskararekin harremanetan egon diren eremuetan bakarrik erabiltzen dira, baina beste batzuk hizkuntza orokorrean erabiltzen dira. Aipatzen zenuna zure ikasle hori ari dena grala egiten, gradu amaierako lana, eta ze ari da topatzen, ez daudela ondo jarrita marka geografikoa? Bueno, a ber, denetarik, claro, eske, hemen sartzen bagara, ez gara aterako bihar arte, baina ez, justo bai, ikusten hori egia den ala ez, edo gutxi gora bera egiten den ala ez, edo ondo jarrita dauden, eta nondik etortzen den informazioa. Hau ez dute esan, eta bueno, hau beste egunerako utzi dezakegu, baina azken finean hiztegiak iturriak erabiltzen, bueno, hiztegiak egiten dituzten pertsonek, ez da, lexikografoek iturriak erabiltzen dituzte, eta batzutan iturri horiek gaizki daude, edo ez, eta orduan ikusten ari dena, edo aztertzen ari garena, berak aztertzen ari da, ze iturri erabili diren informazio hori jartzeko. Arabarrak direla esateko. Adibidez, arabar hitzen hiztegi batzuetatik etortzen dira, eta Federico de Baraibar egindako lanetatik etortzen dira, arabar bezala agertzen diren hitz batzuk, eta hori aztertzen ari da, bai. Zaila izango da jakiten, ez? Noiz behit jaso zuten hemengo baserri batean hitz hori, baina... Bai, baina hori, esaten nizuna, normalean iturreren bat dago, osea, adibidez, nik akademian ere hiztegia gehiago ezagutzen dut, ezta? Eta hiztegi bat egiteko,
fitxategi fitxak egiten dira. Bale, esan, hitzen erabileraren lekukotasunak hartzen dira, ezta, eta gero esanahiak egiten dira. Edo beste hiztegietatik hori normala izan da, orokorra izan da hiztegi gintzan. Beste iturrietatik hartzen dituzte esanahiak edo, eta orduan hori aztertu dezakezu. Osea, jakin dezake batzuetan bakarrik, baina batzuetan jakin dezakezu nondik datorren hori, esaten dizudana. Arabar bezala markatutako hitz batzuk badakigu, hori Isabel Etxebarriak ikertzaile eta lankide ohi batek ikusi zuen edo aztertu zuen. Baraibarretik datoz, beste hiztegi batetik datoz, eta Baraibarrek beste hiztegi batzuk erabili zituen egiteko. Orduan, pixkat hori aztertu daiteke, bai. Ez da zerbait gehiago gehitu nahi zenen, bestela dauzkat galdera suelto batzuk. Bai, bueno, gaiei buruz, edo agertzen diren gaiei buruz gauza batzuk ikusi ditzakegu, bale? Nik, esan dudan bezala, nik euskararekin harremana edo lotura duten hitzak atera nituen akademiaren hiztegitik, eta esan dudan bezala, lotura batzuk ez dira justo, ez daude oso ondo, bale? Hori buruz Joakin Gorrotxategik ikertzaile eta euskaltzainak hitz egin du, eta ikusi du hori, batzuk ez daudela ondo edo euskara lotura ez dela hain garbia, baina nik hartu ditut eta justo egun hauetan nire zerrenda eguneratu dut eta pixkat zailkatu dut, eta ikusten duzuen bezala naturarekin eta beltzaintzarekin, nekazaritzarekin lotuta dauden hitzak agertzen dira, hori, naturari referentzia egiten dioten hitz asko aurkitzen ditugu, agin, aran, aztabatan, azkegarrio, karranga, txaparro, txinbo, asko, nekazaritzari eta beltzaintzari buruzkoak ere, jantzi buruzko terminoak ikusten ditugu, landa bizitzarekin erlazionatzen direnak, adibidez, txapela, zakuto, zamarra, zurron, etxeko eta familiako beste batzuk, euskal folkloreari buruzkoak edo kulturari buruzkoak, jolasi buruzkoak, arrantzarekin eta navigazioarekin lotutako terminoak, adibidez, esan dugu angula, kokotxa, bakalau, gabarra. Euskal Herrian garrantzi handia izan duelako, hori, arrantza navigazioa. Eta gainera, ikusten baduzu, metalurgiarekin lotutako hitzak ere, adibidez, txatarra, tobera, Euskal Herrian ere metalurgiak garrantzi handia izan duelako. Gero adjetibo batzuk, kalifikatzaile batzuk, eta gaur egun agertzen direnak egora soziopolitiko eta kulturalari buruzko hainbat hitz aurkitzen ditugu, ezta. Kalifikatzaileak zer esan nahi duzu? Adibidez, sinsorgo, maketo, giri, hori, kalifikatzeko erabiltzen diren hitzak. Eta esaten duz, galdetuko zenuenaren arabera, ikusten, pizkatxo bat ikustearren, ez da ondo ikusten, baina horrela jartzen badugu, ez da... Kronologia bada hori. Bai, kronologia. Hori buruz, Joakin Gorrotxategik hobeto hitz egin du, baina nik pizkatxo bat hitz egitearren, ikusten dugun bezala, adibidez, nik bakarrik hiztegiari buruz hitz egingo dut, baina euskararekin, naturarekin, nekazaritzarekin, abeltzaintzarekin, arrantzarekin lotutako terminoak akademiaren hiztegiaren lehen edizioetan agertzen dira, eta pentsatu behar dugu hori euskal mailegu
antzinako euskal zaharragoak direla. Bai, hori, eskerrik asko. Zaharragoak direla, gero sartuz joan dira jokoei buruzko hitzak, gastronomere buruzko hitzak, kulturari buruzko hitzak, eta kronologiaren bukaeran politika eta administrazioari buruzko hitzak. Hauek hiztegian, Bost puntu horiek dira bost urte ezberdin, bost edizio ezberdin. Bueno, ez, horrela jarri dut jartzearen, zen pizkatxo bat jartzearen, hori, naturari buruzko hitzak edo nekazaritzari lotutako hitzak lehenago sartu ziren hiztegian. Hori ez da arraroa, azken finean, hori, euskal mailegu zaharrenak dira, naturarekin lotutako hitzak zaharrenak dira. Azken finean, hizkuntzen arteko harreman horretan, nola gaztelania edo beste romantze batzuk prestigio kulturala eta zeukaten landa eremuetako hitzak adibidez euskaratik hartu zitezkeen edo normala dela hori, eremu horietan euskal hitzak agertzea. Azkenekoak lehendakari eta guztiak. Claro, justo, ertzaina, lehendakari, ikurriña, ikastola, eta, hiztegian ez dira agertzen, baina bilera, talde, txukun, zirikar, horiek gaur egun erabiltzen ditugunak, gaztelaniaz hitz egitean gaur egun erabiltzen ditugunak, hori, arlo horietakoak izango dira bai. Eta gastronomian ere sartu dira, esan dizudana, porrusalda eta marmitako sartu dira, justo azkenengo edizioan. Ja, hori, zaharrak izako dira hitz horiek, ez? Berandu sartu dituzte? Bueno, horrek hiztegian sartzeak esan nahi du, edo gutxi gora bera, edatu direla. Adibidez, komunikabideetan agertu direla, eta orduan edatu direla, orain, adibidez Arginjano, ikusten baduzu telebistan, edo komunikabideetan, sare sozialetan erabiltzen diren hitzak direnez, gastronomia influencerrak badaude, adibidez, horrek laguntzen du beste arlo hauetako hitzak edatzea, eta edatzen badira, gaztelanian edatzen badira, behar bada akademiaren hiztegian sartuko dira. Osea, behar bada euskaran orain dela urte asko zeuden, baina orain edatuz joan dira gaztelanian. Nik badaukat beste galderaren bat, baina asmoa genuen ere publikotik jartzeko galderaren bat baldin badago, norbeten nahi baldin badu galdetu zerbait gelditu zaizun zuri kontatzeko orain, edo ja pasa nahi duzu? Bueno, galdetu nahi baduzu, bai. Hori, ez, gutxi gora bera nik uste dut nahi nuena kontatu dudare, bai. Ez dakitzuek zer piztu dizuen kuriosidadea, galderaren bat egiteko baldin baduzu hemen nereari? Ez, bueno. Itxaren behar da, minutu erdi bat behintzat. A ber, Liburu bat publikatu zutela duela paraturte. Barkatu Iñaki, mikrofono bat horreta. Liburu bat uste dut argitaratu zala duela paraturte edo, eta kazetaria zen bera, emakume bat edo, eta aipatzen zuen, más vasco de lo que sabes, edo, sabes más vasco de lo que sabes, edo lako zerbait zen liburua. Eta bertan agertzen ziren, gaztelaniaz erabiltzen diren hitzak. Eta aipatzen zituen 200 da piku zeudela hiztegian, uste dut. Ja kuantifikatuta daude gutxi gora bera zenbat, edo zuk badakazu ideia badia, bueno, alde batetik hiztegian zenbat agertzen diren, osea, claro. Diccionario de la Real Academia, de la Academia de la Lengua,
edo lo que sea, eta gero, hori da bat, gauza bat, eta beste bat da zuk esan duzuna, daudela beste batzuk, eta hori, baina, bueno, hiztegian gutxi gora bera zenbat agertzen dira. Bai, hiztegian, justo egun hauetan begiratu dut, bale, hiztegian ezin, bueno, nik egiruenean CD-ROMekin egite, osea, CD-ROM batekin zegoen edizioa, hiztegiaren edizioa, eta horretan begiratzen zen nuen etimologia eta agertzen ziren. Gaur egun hori ezin duzu egin, baina badago webgune batetik begiratzen duzu eta bai, pasaden astean begiratu nuen eta 112. Gaur egungo edizioan 2014 urtean atera zen paperan, baina webgunean eguneratzen dute urtez-urte, urtero, eta 2025 urteko edizioan hori 112 hitz euskararekin lotuta dauden 112 hitz. Hiztegian, gero esan duguna, gaur egun guk guztiok erabiltzen ditugu jantoki, gela, tenido una azterketa, tengo que hacer los ariketas, baina hori, 112, gaur egungo edizioan. Baina edizioak hitzak sartzen dituzte, edo edizio berrietan hitzak sartzen dituzte, baina batzuk ere kentzen dituzte. Eta lehenengoz esan dudana, nola akademiaren hiztegia ez den hiztegi etimologiko bat, batzutan gauza horiek gaizki daude, edo zalantzazkoak dira, eta orduan etimologiak aldatuz joaten dira. Eta batzutan badaude euskararekin lotuta dauden hitza, baina jartzen du de origen incierto, edo voz prerromana, eta horrek, claro, voz prerromana izan daiteke iberiarra, izan daiteke euskara, bueno, adibidez, Joaquin Gorrotxategik bere ikerketetan proposamen batzuk ematen ditu, orain ezin dizkizut esan, baina proposamenak ematen ditu euskal maileguak direla esaten du, eta baina euskal hiztegi honetan ez direla... Proposamenak egin dizkio raeri. Bueno, zuke egin ditzakezu proposamenak, orain webgunean jartzen du proposamenak, baina, bueno, berak bere ikerketan jartzen du. Nik uste dut hau lotuta dagoela euskararekin, eta batzutan hori agertzen da, de origen incierto. Justo begiratu nuen, baina ez daki zein den hitza, de origen incierto o voz prerromana. Orduan, hor gehiago egongo dira, baina gutxi gora bera 100 piko, bai, 100 piko. Claro, beste hizkuntzetako maileguak ugariagoak dira. Adibidez, arabierako maileguak, italierako maileguak, frantsesekoak, ingelesekoak gehiago dira. Euskarakoak gutxiago dira, baina, importanteak, garrantzitsuak dira, bai. Este inork badauka galderarik? Egin lasai, Ez da beharrezkoa. Ez nik aldetu egin zuzuk, hau beste ikertuta, ez dakit ondori horik zeaten duzun, zergatik interesatu zaizun, zer den eramaten zaituena UPV-ko soldataz aparte honetan ikertzen jarraitzera? Zer ikas dezakegu hizkuntzen, gaur hitz egin dugunatik, bai, hizkuntzak aldatu egiten direla, eta hori berez ez dela txarra. Eta hizkuntzak aldatzen direla, elkarren artean erlazionatzen direna, eta hori beti gertatu dela, eta hori beti gertatuko dela. Gertatzen jarraituko duela. Eta hizkuntzen bizitasunaren parte bat dela. Gainera,
hizkuntzen eta gertaera historikoen arteko harreman bat dago. Niri adibidez hori asko interesatzen zait, ezta? Zein den hizkuntzen eta gizartearen arteko lotura edo harremana, nola islatzen den gizartearen bilakaera hizkuntzen bilakaera, nola eta gainera islatzen da, ezta? Bueno, gaur pizkatxo bat ikusi dugu, baina hori islatzen da, azken finean, ezagit, errealitatea aldatzen da, hiztunek haien adierazpena edatzeko beste hizkuntzen hitzak hartzen dituzte, eta arlo bateko hitzak hartzen dituzte, eta hori ikusten da, eta niretzat hori interesgarria, eta zergatik interesatzen zait hau, niri betidanik gustatu zait historia, nik uste dut gaur eguna ulertzeko beharrezkoa delako, ez da? Eta naiz, eta filologia hispanikoa ikasi, niri betidanik gustatu zait hori euskara eta gaztelaniaren arteko harreman hori aztertzea, gutxi gora bera, bai. Galdetuko nizuke gehiago, beste gauza asko dakizki, eta orduan txartuko nintzen, baina akarrik tesia egin zenuen hemen gaztelera erakusteko materialen inguruan, eta gero ere hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan, hor ez dakit ez da zer galdetuz, ez dakit zer, baina oso kurioso egiten zait, ikertzea nola erakutsi izan diren hizkuntzak. Bai, hori adibidez erabilgarria da, gaur egun nola irakatsi behar diren jakiteko, edo nola, hori. Eta, nire tesian, honi buruzen nuen hitz egin, hori, zuk esan duzu, baina pizkatxo bat, nahi baduzu pizkatxo bat azalduko dut? Nik bai. Justo, 19. mendeko materialak erabilin dituen, ezta? Eta 19. mendean hezkuntza gaztelaniaz ematen zen, bakarrik Euskal Herriko mendebaldean, bale? Hezkuntza hori gaztelera zen, baina Euskal Herriko leku batzuetako umeek bakarrik euskaraz hitz egiten zuten, eta orduan joaten ziren eskoletara joaten ziren, eta zailtasunak zituzten hezkuntza jarraitzeko zailtasunak zituzten. Eta irakasleek hori ikusi zuten, eta liburutxo txiki batzuk egin zituzten, liburutxo elebidunak egin zituzten. Ez da, gaztelania irakasteko liburutxoak, euskara eta gaztelaniarekin. Hori hizkuntzak ikasteko erabiltzen ditugu materialak, hori baina 19. mendekoak. Eta tesian aztertu nuen, zergatik sortu ziren, oraintxe bertan esan dudana, zergatik sortu ziren, nortzuk egin zituzten, eta ze material erabili zituzten hori egiteko, esan dizudana. Normalean, material hauek edo hiztegia, gramatikak ez dira egiten iturririk gabe. Ja, zerotik egitea. Zerotik, batzutan batzutan badira, batzutan gramatikatek eta hiztegiak zerotik egiten dira. Baina normalean iturriak erabiltzen dituzu, eta hori arakatzen egon nintzen, bai. Eta horrexegatik, hori hiztegiena, ez da, iturriak ikustea, niretzat interesgarria da, hori, ikusteko nondik datozen gauzak, ez da. Eta hori. Ez kuriosoa. Denbora daukagun beste galderaren bat egiteko, benar nagusiek zer esaten duten, baina norbaitek nahi du beste zerbait galdetu? A ver. Bai, gaur ez dut ekarri, baina badaukat, bai. Silueta? Eta euskararekin lotuta dagoela? Bai, antzadan ez silueta hitza
hitza hizkuntza guztietan antzerako esaten da. Bai, frantsesetik dator siluet eta bai gaztelaniaz eta bai Europako gainontzeko hizkuntzetan eta siluet edo antzerako zerbait, bai inglesa eta denak. Eta da gizon frantses batek teknika hori garatu zuen silueta egitearena eta abizena zen silueta. Eta dator zuluetatik. Abeitu. Vale? Iparraldeko euskaldun bat zen, eta zilu, eta silueta zeukan abizena, eta bedagatik teitzen zaio horri silueta, eta hizkuntza guztietan antzan ezberdin esaten da, eta izango litzateke beste mailegu bat, baina, klaro, etorri zaigu, teorian frantsesetik, baina euskera da. Orduan, bueno, adibide kurioso bezala. Bai, ez nuen ezagutzen, ez zen dizut, bai, ez nuen, karo, ez hori, klaro, nola, bueno, ez dakit euskal mailegoa den, frantsesetik etorri bada, baina bai, eskertzen dizut. Hori, adibidez, izan daiteke, bueno, joan etorriko mailegu bat, hau da, hori, euskaratik frantsesera eta frantsesatik euskarara, ez da joan etorriko mailegu bat. Hori, hor agertzen ziren hitz batzuetan ere gertatzen da, adibidez, mus hitzan, bueno, jarriko du joia, mus hitzan, ez da ondo ikusten, baina jartzen du del basko mus y este del francés mus mosca. Adibidez, erromantzetik euskarara pasatu da, eta euskaratik gero gaztelera beste erromantze batera pasatu da, eta hori nahiko normala da hizkuntzetan. Joan etorri horiek nahiko normalak dira, edo adibidez el pan sopako, ez dakit ezagutzen duzuen, sopa hitz erromantze bat da, sopako euskal morfologia, euskal atzizki bat badauka, ez da orduan euskaratik pasatu da, eta berriro ere gaztelera pasatzen da, pan sopako, edo esta persona es muy kaletarra, kale, kaletar euskal atzizki bat, eta berriro ere pasatzen dela gaztelerara, eta bueno, hori niretzateko adibidez ere nahiko interesgarria dira joan etorri horiek, eta adibidez izan daiteke, bueno, horretan sartu genezake bai. Vale. Gero ez dakit erabatgarriak diren, beti entzun ditugu, bueno, beti entzun dira bi, bata kartelean uste dut agertzen zela, motxila, ez da? Bai. Eta hor jartzen du, hiztegian jartzen du, del basko mutil, eta hori, eta bestea da, aluz elurtetik. Bai, hori hori jartzen du del prerromaniko, uste du jartzen, lehen esan duzuna, zuke. Bai, eta hori ni horretan ez nahi sartuko, aluz, lurte, eta hori ez, bai, pizka. Baina motxilarena bai uste duzu garbia dela hori, edo? Ez dakizu. Edo zuk ez duzu ikertu hori, igual, ez? Nik ez dut ikertu, baina ikertzaileek bai ikusten dutela mutil, motxil, hori lotura, euskararekin lotura. Baina nik ez dut hori ikertu, esan dudan bezala, nik bakarrik hiztegian dauden hitzak ikertu nituen, eta pizkatxo bat, eta gainera nik ikertu nuena da beste hiztegiekin lotura zegoen, loturak, hori iturriak eta loturak beste hiztegietan agertzen ziren. Orduan ni horretan ez naiz sartu eta ni ez naiz sartuko bai. Ondo iruditzen bazaizu igual moztuko dugu hemen, eskerrik asko Nerea Fernandez de Gobeari etortzeagatik eta zuei ere bai. Eta gogoratu berkatu, maiatzaren 4an dagoela ziklo berdinaren barruan ere beste hitzaldi bat hemen, maiatzak 4 astelena arratsaldeko 7etan, gaia ezberdina da, baina interesgarria izango da historia aurrea eta aldaketa klimatikoari buruz. Historia aurreko aldaketa klimatikoak maiatzaren 4an hemen, eskerrik asko Nerea eta zuei. Mi esker.